Kaixo, ni Lur naiz eta nire esperimentua azalduko dizuet nola egin iturri bat, beharrezko materiala. Botil bat, enbudua, pusika, ura edalontzia, kolorantea, bajita eta plastilina. Lehenengo pausua, hartu botila eta egin zulo txiki borobil bat botilan. Bigarren pausua, hartu pajita eta zulotik sartu. Eta plastilina ipini. Haizez eskapatzeko jarriko dugu plastilina. Hirugarren pausua. Pusika eta ere bai dago pintza jarri. Pusika puztu eta pintza jarri. Hartu ura eta kolorantea memoria egingo du. Bat tanta urdinezkoa, eta 3 gorrizko. Eta orain nahaztu. Orain enbudua hartu eta ura bota. Orain pusika jarri botila. Eta orain bajita ongi jarri eta pintza kendu. Ada! Joa. Asoki. Zergatik gertatzen da hau. Pusika elastikoa denez, airearen barruan egiten duen presioa botilarena baino handiagoa da. Berdintzeko, airea pusikatik botilara mugitzen da. Botilan sartzen den aireak ura bultzatzen du eta pajitatik bakarrik atera daiteke. Hori jarraituko du aireak pusikan duen presioa kanpokoarekin berdindu arte. Pues oso ondo, Lur. Pues txalo bero bat, Lurrentzat. Artista!